Cuba Información. Ego, nazioarteko lankidetza triangeluarra, hirugarren mundukoak deritzen bi erakunde elkartean datza. Hegoaldekoa den eta beharra duen beste herri bateko populazioaren sektore bati laguntzeko. Honen adibide dugu milioika pertsonen meningitisaren kontrako txertaketarako laguntza, Kubak eta Brasilek Afrikako hainbat herrialdetan orain dela urteak egiten dutena. Kubaren eta Brasilen ekimen honen aurrean, harrigarria izanagatik eta beraz edabideei dagokienez aipagarria, ezikusiarena egiten dute herri aberatzetako medio nagusiek, espezializaturiko aldizkari batzuek salbu. Izan ere, herrialde aberatz horietako konpainia farmazeutiko handiak, aipatu medioetako bezero garrantzitsu direnak, alaber, ez dira honik ateratzen afera honetatik. Ikus dezagun zergatik. 2006ko erdialdera, Osasunaren Munduko Erakundeak, OMEek, nazioarteko SOS deia egin zuen. A eta C meningitisaren kontrako txerto polisakaridoaren ekoizpen masiboa behar zen, ahalik eta presiorik basuenean. Txerto horrek, Afrikako meningitisaren gerrikoa deritzon zonaldeko 23 herrialde zuen helmuga. Zonalde hori, Senegalko mendebaldetik Etiopiara zabaltzen da eta bertan 430.000 pertsona bizi dira. Enpresa transnazional bakarrak egiten zituen txertoak, Sanofi Pasteur izenekoak, baina horien errentagarritasun baxua zela eta gogor murriztu zuen ekoizpena. Horrek, Afrika osasun larrialdiaren mugan jarri zuen. OMEak dei egin zien orduan mundu osoko laborategi publiko zein pribatuei, aurrera pausua egin eta milioika txerto merke ekoizteko modua aurkiz esaten. Ez zuen inongo multinazionalen erantzunik jaso, baina bai, ordea bi laborategi publikorena. Hirugarren munduko bi herrialdetako laborategiena, hain zuzen. Kubako Finlay Institutoa eta Brasilgo Biomanginos Institutoa elkartu egin ziren Baxmen AC txertoa sortzeko, Afrikako eskualdea jotzen duen meningitis motarako berari askoa. Ordutik aurrera, Kuban osagai aktiboa ekoizten da eta Brasilen burutzen da gainerako industria prozesua, liofilizazio eta ontziratzea barne. Dosi bakoitzaren azkenengo presioa ia 20 aldiz murriztu zen. Aipatu multinazionalak merkaturatutako txertoaren 20 dolarretatik 85 centavo baino gutxiagora. Brasil eta Kubaren arteko elkargo honek Afrikarako 19 milioi txertoren ekoizpena ahalbidetu du gaur arte. OMEak berak, UNICEFek, mugari gabeko medikuek edo nazioarteko gurutze gorriak erakundeek erosten dituzte txertoak, besteak beste. Science aldizkari estatubatuar ospetsuak orain dela gutxi argitaratutako artikulu batean Hala Thorstein-Stotirrek Torontoko, Kanada, Unibertsitateko ikerlariak ego-ego lankidetza eredu hau goraipatzen du eta mundu osoan zehar sustatzea proposatzen du. Gogora dezagun, Brasil eta Kubako gobernuek elkarlanean jarraitu dutela osasun arloko bestelako lankidetza triangeluar proiektuetan. Hala nola, bi herrialdeok duela urteak, Haitiko osasun sistema publikoaren berregitean laguntzen dihardute. Baina, honen garrantzi informatiboa ukaezina izanagatik, honelako eskalandiko lankidetza ekimenek ez omen dute tokirik merezi nazioarteko edabide handietan. Oso bestelakoa dugu, ordea, beste batzuek Afrikan finantzaturiko osasun ekintzek jasotzen duten aldizkako estaldura mediatikoa. Bill Gatesen fundazioarenak, besteak beste. Edo eragin eskasa duten proiektuek jasotzen dutena, enpresa pribatuek sostengaturikoak, farmazia arlokoak batzuk, haien marketing sozial korporatiboko aurrekontuetatik ordainduak. Komunikabideek Kuba eta Brasilgo ekimenak bezalakoak isilaraztearen arrazoia urrengoa da. Proiektuok edabide handien argitaratze lerro nagusiek, egia eztabaidaezin bihurtutako kontzeptuekin kontra esanean dago. Lehenik eta behin, haien esanetan, nazioarteko lankidetza eredu bakarra iparrego lankidetza deiturikoa da, hau da, lehen munduko herrialdeek hirugarren mundukoei baliabideak ematea. Ego-ego lankidetza ereduek, beraz, erabat baliogabetzen dute kontzeptu hau. Gauza bera gertatzen da Kubak hainbat eta hainbat herrialde txirotan gauzatzen dituen hezkuntza, osasun, elikadura edo kultura programekin.
Bestetik, edabideetatik helarazten diguten beste mezu bat da merkatuak eta enpresa pribatuek, kasu honetan enpresa farmazeutikoek, ekimen publikoek baino irtenbide eraginkorragoak eskaintzen dituztela populazioaren beharrentzat. Kubak eta Brasilek Afrikan egindako lankidetzak kontrakoa egiaztatzen du. Errentagarritasuna beste helburu ez duen merkatuak alde batera utzitako milioika pertsonek bizitzarako premiazkoa den laguntza lortzen dute bi gobernuren borondate politikoari esker. Eskerrerako joera duten bi gobernuri esker, hain zuzen.